Hori da, hori dira egon daitezken teknikak, baina guk ez ditugu teknika horiek erabiltzen, guk egiten duguna da zuzenean margotu, faiatu, zuzendu, faiatu, jetxi igo, begiratu, zuzendu, horre, bai, lan iteratibo bat egiten dugu, margotu, zuzendu, zati pentsatzen dugu kuadrikula edo lako teknikak erabilita ez duzula marrazketa lantzen, eta orduan ez duzu ez begia, ez eskua trebatzen, eta hori eginez, ba, entrenamendu bat guretzako, eta azkenean lortu dugu, ba, gero eta hobeago margotzen ikastea, bai, eta zenbat dina laun, esango nuke margotu dugun ormairu dirik zaienetarikoa gian Ibarrakoa. 23 metro altueran, ez dago ia perspektibarik, jarri barzea karreteraren bestaldean, ez da, pixkat ondo ikusteko, eta gainera pareta ez da laua. Dauka triangelu forma bat, forma ezberdina ditu, zaila benetan, bai.